Hau padan hori. Bueno, ez dakitz bakizuien edo ez. Eta geure soiube eta jatako aizerroten makroproiektu edauela organien. Beintxet, kontrato sinadura firmie. Ganera hemen bota oskuie papeltxue eta karreolikoak baina espekulazio barik, nola lagundu, herria alegazioak sinatu, bueno, hemen bota oskuien papertxue, oso ondo dau, bai gaur, hemen, geure itxuk irratian, geuri eta zeuena da irrati honetan, etor da soiube, sos edo sos soiubeko kide bat, eta mendaku geugaz, Inigo Prada Erraiz. Zelan zauz? Ondo. Da pruebet prekupeta, igual bai, ez da? Bai, prekupeta. Zema denpora daruzi holan honegaz asuntugaz haulan apurtxu bet arduretute? Honegaz hasi ginen oindala 2 urte ia. Bai, Bai, 2023ko abenduan ateraza lehenengo notizia hor boletinan, eta ordutik gauz batzen eta keskatute. Bai, oso tema garrantzitsu da. Bueno, nik egiz esan bidot, hemen Wichita kontrolien zeuekaz, eta menos male, Inigo Prada etor dala azalduteko, zen nik orain dala azte gitxi entera nahi, hemen bizi nahi neure munduen, eta nahi enteraten ezegaz, bai, bueno, eskerra genti datorrela arduretute dauena, eta perkupeta geugaz apurtxu beta azalduten. Ia, Inigo, zeitxik zauzi soiubeko parke eoliko honen kontra edo ez adostasunien, ze arrazoi nagusi dako zuie? Zein da zuentzako arrazoi nagusizek? Arrazoi asko dekoguz, baina horrela garrantzitsuena lehenik eta behin da horrelako, proiektu hau egiterako orduan, legedia urratu indala. Hau esaten dut, ze proiektu hau da parke eoliko bat, baina da proiektu industrial bat. Eta hau dana arautzen dauen lege bat dau, eta legeak dauz, eta batez ere dau horren atzien PTS-a dala Plan Territorial Sektorial, eta PTS hau, PTS-ak Eusko Jaurlaritzak ateratzen ditu. Gai ezberdinetako PTS-ak dauz, eta horietako bat da energia berriztagarrien inguruan. Ordun, kontu da momentu honetan tramitatzen ari direla PTS berri bat, baina momentu honetan oraindik ez dago aprobatuta. Ordun, indarrean dauen PTS-a da 2002koa, eta, PTS honetan jartzen dira, azaltzen dira, zeintzuk diran, horrelako parke eoliko bat jartzeko baldintzak, ezta? Da, hoien artean, adibidez dau, lehenik eta behin, soiubeko lokalizazioa ez da gertzen. Jatakoa bez. Gero, bestalde batetik, esaten dabe, parke eolikoa jarri aurretik, egin behar da urtebeteko medizio meteorologikoa, jakiteko haizea dagoen, edo ez, edo zelakoa dan, estudio egin behar da. Da, kasu honetan, aurkeztutako proiektuan eta aurre proiektuan bebai, horrez da ezebez agertzen horren inguruan. Gero bebai bestalde batetik, lurraren erabilera ez da errespetatzen. Hau da, badauz lur industrialak, da mota ezberdinetako lurrak dauz. Da, zu ezin dozu egin fabrika bat edo zen lekutan. Parke eoliko bat bez ezin dozu nahi dozun lekuan egin. Gero, bestalde batetik, esan dudan bezala, PTS ezberdinak dauz, beste bat da forestala, da hori bebai ez da errespetatzen, da hemen, eskualde bakoitzean, Uriben, Busturialdean, PTP ezberdinak dauz. PTP da Plan Territorial Parcial. Da
plan hauetan, eskualdean tolatzen da, digamos, eskualdearen gestinoa eta proiektu egin nahi diren proiektuak erregulatzen dira eta arautzen dira. Eta PTP hau bebai ez da errespetatzen. Gero, bestalde batetik, bebai oso garrantzitsua da energia ez dala inguruko auzoetan, herrietan, ez da eskualdetan kontsumituko. Benetan? Ez. Energia hau, proiektua aurrera ateratzen bada, proiektuan ja definituta dau, energia guzti hau Zamudiora eramango dala. Zamudiora zergaitik? Proiektuan ez dabe zergatik esaten. Baina, lanean daramagu pilo bat denbora honegaz, da, informazioa da kontaktuak lortu doguz, eta kontaktu hauek esan dozkue, hau Zamudiora eramango da, ze bertan dau parke teknologikoa, da bertako enpresentzat bideratuko da energia hau, elektrizitate hau. Hau ezin da demostrau, ez dau paperik, ez ezebez, baina, zurrumurruek diez. Hori da. Gero, bestalde batetik, kontuan izan behar dugu enpresa hauek direla kriston enpresak, batzutan egia da, paperetan agertzen diren promotorak direla nahiko ez ezagunak, baina horren atzien egoten dira enpresa garrantzitsuak, Iberdrola, Endesa, Naturgy, olako enpresak. Eta enpresa hauen interesa da onura ekonomikoa, hau da irabaziak. Ez da natura, ez da ekologia, ez ezebez, da onura ekonomikoa. Eta, adibide garbia da, proiektu hau batera zanen, lehenengo momentuen, enpresa, 3-4 enpresa aurkeztu ziren. Gero hoietako bat aukeratu zuten, ezta? Enpresa hoietako bat deitzen da RW, da enpresa alemaniar bat, eta enpresa honek deko la mayor mina a cielo abierto de Europa. Orduan, hemen argi eta garbi ikusten da, enpresa hauen interesa ez dela ekologia, ez dela natura, ez ezebez. Etekin utxe eta kapitalismoe, no? Bai, hori da, azkenan, beste sektore bat ikusi dute, sektore horretan irabaziak dauzela ikusi dute, da listo da sartu diez. Sartu musturre eta aurrera. Bai, gero kontuan izan behar dugu, momentu honetan Euskal Herrian dauzela tramitatzen olako 100 proiektu baino gehiago. Batzu fase ezberdinetan dauz, bakoitza bere fasean, baina, proiektu diez. Da, asko da horrelako lur txiki batentzako. Bai, batzutan esaten da moduen, zuke bota egun proiektu, da horretatik igual 10 egingo diez, igual hori delata, no? Proiektu asko, da ganera, egun asko diez, uste dut nio, no? Euskal Herrirako. Egun asko diez, bai. Bai, azkenean hau da, proiektu espekulatiboen ezaugarri bat, ez? Beraiek botatzen dute hor, da jausten dana, da jarraitzen dauena jarraituko du, eta listo, eta zerekin geratu aldiren. Se reparten el pastel. Bai. Pilo bat arrazoi emondau Inigok, kontuten artxiekuek. Eta zuen taldien, sosoiuben ustetan, zelan ustartzen edo konbineten zuen jarrera eta klima larrialdia erantzuteko beharra, azkanien esan zu modun, aurreko euridako hori eskusen modure, zuek ze ikuspegitako zuie eta ze proposamen errealdako zuie trantsizio energetikorekiko. Galdera zaila da igual honegaz bile gaitezke, Horein esango nahi ni hemen euren enpresadako abogauekin gozantxun galderi haulan aputxu zu gure parke eoliko emin zoiue mai ezin da zuen errealidade. Bai. Nik uste dute ondo erantzungo zule. Bai, galdera komplexue da, azkenan, bizi garen, gaur egungo gora da, esan dozunez, klima larrialdia baten bizi gara, eta, da, trantsizio energetikorako bidean, hasi behar gara ja, ez?
Orduan, alde batetik, bebai, esan behar dut, batzutan pena ematen didala, ze horrelako proiektuen kontra gauzen herritarrok edo plataformak justifikatu behar garela beti, zergatik hartzen dugun jarrera, ezta? Baina horrelako proiektuen atzien dauzen enpresak, lehen esan dudan moduan, diez Iberdrola, Endesa, Naturgy, eta horrelako enpresa milaka milioi irabazten dituzte, adibidez, hemen apuntatetua dekot, Iberdrolak azkenengo, 2005ko lehenengo 6 hilabetekoan, 5.300 milioi irabazi zituen. Pasan urtibe oso naukin jabie. Orduan, da honetaz berba egiten dozunean, lehenengo sinisten dugu beraiek esaten dutena, trantsizio ekologikoa dala eta aterako dute proiektu hau, eta hau da energia berdea, eta ez dakiz zer, eta orduan, karo, zu beti ibili bar zara hor, como a contracorriente, ez? Justifikaten, justifikaten. Orduan, baina ala eta guztiz ere, gure jarrera klarue da. Alde batetik, energia berriztagarrien alde gauz, noski, baina herrira, eskualdera, egokitzen den energia berriztagarriaren alde gauz. Txikitek handira. Ezin da izan, momentu honetan, Bizkaian, parke eoliko bakarra dau. Kendute, hor portuan, Bilboko portuan da horrela txikitsu bat, baina hori kenduta bakarrik oizekoa dau. Da orduan, ezin gara pasa, parke eoliko bakarretik, legea betetzen ez duten dozenaka proiektu izatera. Ezin gara estremo batetik bestera pasa. Orduan, guk uste dugu egin behar dela trantsizio ekologikoa, baina hori eskualdeko beharretara eta testuingurura moldatuz. Eta 200 metroko 6 aerosorgailu ez da eskualdeko beharretara egokitzen. Ez da eskualdeko egoerara egokitzen. Adibide tonto bat, zenbat Bermion zenbat etxe dauz, zenbat teiatu dauz, eta zenbat teiatutan dauz plaka fotovoltaikoa jarrita, ez? Orduan, igual txikitik handira azten bagara, gauzako beto egin daitez. Oso ondo kontestata, Inigo, ondo eskapazu, galdera kaskar horretatik. Da ganera, bitu gauzetxu bet, adarratatik jumbarik, ni soiubetik asko ibil nahi da, dingo zu hor zabiltzaela mainu eta marandon hartin zauz, ezta? Nik ez dut ikusi soiuben inoiz aizean dirik, zuk? Ez. Hola, badauz aize bolada, momentuko. Ni egunero ibil nahi horre urte askotan, eta holan ez daitz, holako, zediez horrek handizek, no? Imitzen dizen... 200 metrokoak. 200 metroko horrek gigantiek. Don Quijotek esango zan dauen moduen, horrek, erraldoi horrek. Oso ondo, da ingurumenari dagokionez, ze eragin aurreikusten zuek adibidez egaztizek, egazti migratzaileek, saguzarrak, basoa, pasaia, eta gero aparte, mitologikuek ez dizenak ikusten, ze konsekuentzia aldagokin, ze datu edo azterketa daukazue horren arire? Bakozuie? Bai, honetaz, asko ikertu dugu, da honetan adituak diren pertsonegaz berba egin dugu, eta, lehenik eta behin asko berbaiten da animalietaz, landaretaz, saguzarraz, dakize, arranoa, baina gitxitan entzuten dut, pertsonen inguruan berbetan, ez? Ikerketa pilo dauz, zeintzuk diren ondorioak, saguzarrentzat, adibidez. Baina zeintzuk diren ondorioak bertan bizi edo pasatzen diren pertsonentzat, hori zein da. Ez, horretaz gitxi berbaiten da uste dut ez dagoela interesik, ze bestela argita garbi ikusiko zan, hori kriston arazoak sor ditzazkela, ez? Da gu alde batetik,
ikusten dugu afekzio larriak izango zituela argita garbi paisaian, animalietan, landaretan, eta bebai pertsonetan, inkluso etxeen balioan. Orduan, alde batetik, alegazioa prestatzen egon garen bitartean, honetaz, honen inguran informatzen egon gara, que por cierto, prestatu ditugun alegazioak, alde batetik zabaldu doguz alegazio herrikoi batzuk, eta gero bestalde batetik bufete bat kontratatu dugu, alegazio tekniko batzu prestateko, da hau gure poltsikotik ordaindu dugu, eta izan dira 9.500 euro inguru. Orduan, gure partetik asko jarri dugu. Eta galderara bueltatuz, alde batetik ikusten dugu horrelako makroproiektu bat kriston afekzioak dituela. Pentseu, momentu honetan soiuben dauen antenarik altuena dala 40 metrokoa. Pentseu, errota hauek izango dituztela 200 metro inguru, eta 6 izango direla. 6 soiuben, beste 6 jatan, da aurreikusita da, oraindik ez da atera proiekturik, baina aurre proiektua bai atera zan, beste bigarren proiektu bat aurreikusita dau soiuben, emerandoko aldien. Orduan azkenan horrelako proiektu handi batek kriston afekzioak ditu. Animali batzuen babes maila altuago da, eta talde honetan adibidez sartzen da zeizuria, dala alimotxe, eta Eusko Jaurlaritzak eta diputazioak esaten dau, ezin dala horrelako proiektu bat egin, animali honen dormideroetatik 10 kilometro baino gitxagora. Eta justo goinon dau horrelako dormidero bat, eta dau 9 kilometrotara. Hau izan barko zan, arrazoi nagusire hau proiektue bertan bera geratzeko. Gero, kontuan izan behar da, lur pilo bat mugitzen direla, 1000 tona harri mugitzen direla, mikroleherketak dauzela, bentonita erabiltzen dala material oso kutsakorra. Orduan, afekzioak, mota guztietakoak, pentsau bebai, hemen inguruko herri ia guztietan ikusiko zirela izarrotak. Bai Bermion, Busturian, Derion, Mungian, ia herri guztietan ikusiko zan hau. Ondo urten zuen, nik izakiz buruz etxut komentaz, dauen plagarik handizena garales, margen horri txidot, bai arrazoia dako zu, azkanin pertsonak bebai, aur gauz, eta oso ondo kontestata. Urdei bai, biosfera, reservaren gertutasunek badako pisu makala hor, ezta? Edo hor dauen kokapen horretan ez da Urdei baiko biosferak ez dako zerrekusirik? Bai, pisu handia deko. Ez dakit, suposatzen dut, batzuk bai planoak ikusi dituztela, baina beste askok igual ez dute zebez ikusi. Da, planoetan argita garbi ikusten da, justo erreserbaren mugan ibiliko dan proiektua dela. Horrelako errotak sartzeko errepideak behar dira, kriston errepideak. Errepidearen zatirik handiena erreserbaren mugatik doa. Inkluso parte batzuetan erreserbaren barruen sartzen da. Eta nire galdera da, zelan da posible, erreserbaren barruan errekak, animaliak, etxeak, lurrak babestuta egotea, eta handik eta metro batera horrelako proiektu industrial bat egiteko aukera egotea. Zelan da posible hori? Zelan da posible? Guk ez dugu ulertzen hori. Ez dugu ulertzen. Bai, oso gatsa da imaginetik izan. Mugari buruz inzu berba orduen eta komunitatera txatze, onura edo kalte ekonomiko ikusten duzue. Horre lanpostuek, zerga sarrerak, turismoa, inzuie balantzearen bat horreri buruz? Bai, uste dugu ez dagoela
onura, osea, eskualderako da herriarentzat edo herrientzat ez dauela onurarik, osea, dana guretzako da guztiz negatiboa. Hau da proiektu industrial bat, baina ez da fabrika bat. Osea, hau behin obrak bukatzen direla, da proiektuan esan da dau, behin obrak hasita, obrak irauten dutela 10 hilabete inguru, behin hori bukatuta, ja proiektua martxan dau, da hori guztiz informatizatuta dau, da hor ez da inor egongo. Si akaso noiz benka teknikari bat pasako da, konprobazioak egitera edo danala dalakoa, baina hor ez da hemen behintzat herrien edo eskualdan ez da lanposturik sortuko. Enpresa hau Sevillakoa da, igual Sevillan sortuko du lanposturen bat, baina listo. Gero bai, kontuan izan behar da, herriaren, auzoaren eta inguruko, herrien, auzoen eta baserrien ingurua suntzituko dala. Eta bueltan ez dugu ez da energiarik izango, osea, energia hau ez dugu gure etxeetan kontsumituko. Orduan, bertan produzitzen dana ez bada guretzako eta gure ingurua suntziten badute da ez badau ezebez bueltan, guk uste dugu onurarik ez dala egongo. Darrara topaten dukanera, hori proiektu aurrera zutie, honi espadabinen ikerketa klimatologikorik, hauri uste dutala erengo koku esan zu moduen, no? Nik aizie soiu ben, badau olako katxarrok bobiteko ez taipa, beti ikusi dutaz aize asko dauen lekuen. Gaur egonaz abokatuagaz berbetan, da justo honetaz egon gara berbetan, da esan dozt, hau ez dabe publikatzen, ez dute egiten, zuzenean, hau egiteko eraman behar dute horrelako estazio meteorologiko bat, ez dakize. Da ez dabe egiten, hor bestela egiaztatuko zan, ez dekola zentzurik horrelako proiektu bat egitea. Da berak esaten dau, berani baino askoz gehiago, informazio askoz gehiago deko, esaten dau, oizeko proiektua beraz ez dala errentagarria. Errentagarria da, ez dala errentagarria. Martxan dau, hor dau, hor dauenez, erabiltzen dute. Baina momentu honetan horrelako gauza bat egingo bazan, ez dala errentagarria izango. Arrazoieka hor dauz, galderak lau geratu denaztez, nik uste dut apurtxoek klaru dauela. Hau uste dut geure tertulire karkulez, askanien okintzu, edo okingu soiubeko tunela, okintzu guen jein estop, horreindako zeolikuek, eta oneri kaini monbiko txagu hemen itxukin. Ez dakit zentsune badakon berbeitzi segiduten berbeitzen sarata, eitxal flashing, eta dizdira efektuak, eta horrek gauzek badizen onak edo txarrak. Gure basun apurtxu eta entzuliek jakitzeko zeure konozimientotik apurtxu eta saldu dako izan guztize, galderak itxikuse margenera, hor dako zuz. Azaldu gure basun apurtxu inigo, zer dan zurentzako garrantzitsue, gentiek, gentin kontzientzirako edo jakin degun. Lehenengo, sarata da, alde batetik, demostrata dauz horrelako errotan dibet jartzen danean, ondorio batzuk dituela, batez ere hurbil zauzenean, ezta? Orduan, esan dozun bezala, ondorietako bat da sarata. Sarata hauek, depende zein da naizie, baina entzun daitezke kilometro batera. 500 metro baino gitxiagora, sarata hau, 50 edo 60 dezibeliokoa izango da. Pentseu hor mendipuntan bizi zarela, tranquil jartzen dizute horrelako katxarro bat, da aparte soinue. Da aparte sarataz, dau efektu bat, deitzen dela, itxal flashing efektua. Hau, igual, ez dakite, jende normalean hori esplikatu. Nik ez duzakin, nik ez dakit zer dan. Hori, pentseu horrelako, edozein gauza itzala, ez da? Pentseu errota baten itzalan.
Bale, errota hori mugitzen dan bitartean, zu itzalaren aldean basauz, ezta? Bai. Hor ikusiko dozuz nola mugitzen dan errota, eta hor egongo zara ikusten, hori, eguzkia itzale, eguzkia itzale, eguzkia itzale, eguzkia itzale. Aurre txiflazin. Hori da. Eta kontue da, hau, noiz, honen efektua da depende non dauen itzala. Karo, neguen eguzkia egoten da nahiko baju, orduan itzala izaten da askoz beluzua. Claro. Karo, orduan horregaitik, imaginau bizi, etxe baten, darrelako arazoagaz, egunero. Edo, zara bizi bihar zoiuen bez. Bueno, Azkani bai, jenti bai, mendire due bai, isiltasunien eta naturan egoten. Ganera horlako zeuzer badakun. Noski. Bai, azkenean, bai, soiube da, bastakit, da Bermioko mendie, ezta? Da Bermiotarren mendie, da hori zaindu bar da disfrutatzeko aukera egon bar da. Da horrelako katxarrogaz, disfrutatzeko, bastakit nik. Gero bai, kontuan izan bar da, zarataz aparte, dauela beste kontu bat direla infrasoinuak, da, karo, honetaz gitxi berbaiten da normalen ez dozu kontutan edukiten, ze, karo, ez dozu entzuten. Dira, normalean gizakio frekuentzia baten entzuten dugu, eta baina gero aparte dauz beste frekuentzia batzuk. Eta horrelako errotek kriston infrasoinuak sortzen dituzte. Da infrasoinuak ez dira entzuten, baina entzuten dugun zarata, baino askoz be urrunago heltzen dira. Eta honen ondorioak zeintzuk izan daitezke? Akufenoak, insomnioa, jakekak, buruko minak, da horrelako kontuek. Orduan, karo, ondoriak horrelako proiektu bat, horrelako errotak jartzearen ondoriak zeintzuk dira? Mota guztietako ondoriak dauz, da fisikoak eta psikologikoak. Ondorio asko ikusten dut, onura gitxi eta kalte asko. Horre, kentu dut, ez datozen konture galdera batzuk, hantxo konturetu nahi ze txartuin joten horre galdera sartutigaz, ze osondo erantzuzuz bestiek, bai, akaburera antxingu. Zeintzu diez, zuen edo gure, ze azkanin neue uste proientu sartuko nahila, lerro gorriak, zeintzuk dira, eta ze balditzetan egon alzarie negoziatzeko, entzuteko, zer eskatzen dozue jente honeri, aparte de informazio gehiago? Bai, jente honeri, gure lerro gorria da, lerro gorri oso handi bat, dala proiektu hau. Guretzako lerro gorria da proiektu hau. Da, gure helburua da proiektu hau etetea. Zergatik, ze uste dugu hau guztiz zentzugabea dala, ez dala inolako, ez da kasualidadie, hemen Bermion, Arrietan, Meñakan, Mungian, Bakion, jendeak orokorrean ez jakitea ezebez. Hau da, enpresek ez dutela inolako interesik, zabaldutie, bai. Hori da. Informazioe motie eta... Hori da, orduan, lehen esan doan bezala, gure proposamena edo gun nahi duguna da, herritarrontzat eta eskualdeari begira sortzen diren proiektuak. Orduan, lehenik eta behin legea bete. Eta bigarrenik, bertan produzitzen dana, hemen kontsumiteko aukera izatea. Da hirugarrenik, herritarrak kontuan izatea. Orduan, hoietako, hiru gauza hauek ez dituzte kontuan izan. Orduan, guretzako lerrogorria da, ez da lerrogorririk, ez dugu proiektua nahi, eta listo, baina eta hori da guretzako kontue. Ez da igual guen genen kasulez, ze igual horre azalpen gitxion diez, bai ez da bi aurkeztuten ezen, hemen dana da onino zentzuk eri gabe handiz hau ez da? Zuen azterketan atxetik, baina.
Bai, bueno, kontu ezberdinak dira, eta ez dira zerta, Bai, estan hasta bihar, bai... Hori da. Bai, eta niretzako logika bardina jarraitzen dut, hor dauz botere batzuk, hor goien, ez dakigun non, ez dakigun hortzuk diren, da pastela banatzen dute, nahi duten bezala, da kontsultegin barik, egiten dut edo behintzat saiatzen dira egiten nahi dutena, da gero asko mugitzen bagara eta zarata asko egiten badugu, igual pentsatu behar dute hori ondo eginda dagoen edo ez, edo igual atzera botatzen dira, baina beraiek inolako, ezer esan gabe, ezer galdetu gabe, aurrera doaz, da gero ja ikusten bada, proiektua jausten bada, beste leku batera jungo dira, da gauza berdina egingo dute, dirua hortik ateratzen dabe, hori klarua da. Oso ondo. Bueno, oso ondo azaldu dozku, Sollubeko Inigo Prada erraizek, zertan ibilko dizen hemen Solluben, nik orain dela azte pare bat entera nahi, ustot, jente asko ametik enterako dela, beste batzuk, zabalduko dauie. Hemen daku, bota dozku iragarki bet, olikoak bai baina, dako izen burue, eta espekulazio barik, gure mendiak sustatu barik, suntxitu barik, parkatu. Nola lagundu, hemen daku, informazio dana. Alan da guztiz be, email bidez, bakizo, mungizen, bermion, honen proiektun gani nongo gara, Inigo, hautsek, elkarrizketia maitxute gero pasako estazu zeure kontaktu edo zelan oteko arte homonien gentiri informazioa pasateko eta zakitzeko tarteka proiektu honen egiture edo zelan duen, ingu zeugaz berba, hori astero edo noizan, gentiek informata oteko gure aldetik. Bueno, eskerrik askotik gaitxik, azkaningoko galdera txubingo txutez. Itxon, bukata aurretik gauza bat komentatu nahi dut. Bota. Datorren hastien bilera bat egongo da, Nestor Basterretxean, aretoan, Martitzenean, arratzaldeko 7:00, da hori elkartetik, proiektuaren kontrako elkartearen, Sollubaren plataformaren izenean jongo gara, da proiektuaren nondik norako esplikatuko dugu, eta proiektuaren egoera bebai esplikatuko dugu, jendeak jakiteko zein dan egoera, eta, Martitzen alau, esan zu? Zer? Martitzen alau? Bai, datorren Martitzenan. Zazpitan. Hori da. Orduan, eskertuko genuke alik eta jende gehien hurbiltzea, aretoa handie da, orduan lekua dau. Osteo, tema honentzako txikik geratuko dela, Ni azteo zuen ongo nahi esaten egunero. Ondo. Daia kanpun geratute mea izen igual ekitaldi pare bat inbiko zuie. Ondo. Ure kargu eta konpainien ongo gara. Hori da. Parkatu, aztu intzat esaten bai, gure gonbidatuek bada konsensuak izau esateko, beti aztuten dazt, ez dakot edukaziorik. Martitzena, Martitzena lau, zazpiretan, Nestor Bastarretxean. Hemen nongo gara, azte osuen Martitzena eraino esaten, eta hortik aurrera bebai, datozenak etorteako dila. Galdera bihitzen du, holan gonbidatu guztizeri. Bota. Ia, lehenengo nik uste dut bakitxeraz esango estazun Inigo. Ze da, oingo hileko galderi da, zinda zurentzako domeka perfektue. Domeka perfektue, zinda zurentzako domeka perfektu, altzaten zaranien eta eoliko barik, zer inda zurentzako hor domeka perfektue, zer itzen zure domeka perfektuen? Domeka perfektu asko dauz, baina oin faltan botaten dut, horrela, esnatzea, etxean, da, begira, faltan botaten dut, euria da hotza. Eta, horrela esnatzea goiz, da eguna horrela
bai aiseagaz, da hotzagaz eta euriagaz, da egotea hor etxien sartunde inolako planik, da sukaldatzen, kosinan, da gero beko zuen, da tranquil egon horrela domeka baten, niretzako momentu hontan da domeka perfektuen. Bota dauzkuin honen atariku, Vale, eta sakabateko da zeure gustoko kanta bat. Hartun behar zuen denporie, irratsaioe akabateko, zeure gustoko artista edo kantaren bat. Ostia, nire gustoko kanta bat. Bai, irratsaio hau akabateko kantatxuren bat. Bastakit. Oin, baina ez dut, eske izenagaz txarranaz. Nibe bai. Oso txarranaz, baina oin egonaz entzuten azkenengo boladan, Xabier Leteren lehenengo diska uste dut, da gomendatzen dut diska, zuzenean. Kriston diska da... Aurri mingo txut ikusteko zeu, identifiketen bazun. Eske, ni normalean entzuten dut, diskak entzuten ditut. Orduan, beira. Kantatzera noazu, hor diska. Bai, ametik. Bai. Da hor lehenengo abestia, bai. Hau bata, hau berau. Bai. Vale. Arrapatu zaitut. Oso ondo. Bueno, hemon pesarka handi bet, eta geure berorik handizenak soiube sos, edo sos soiubeko elkarte edo taldiri, eta eurek ez da bitzen arroza. Eurek dauz arduretute, geure soiube, mantendutie dalez, bera, politxe, erraldoi barik edo horrek errota barik. Eskerrik asko Inigo, Prada, erra izokin jomen geugaz, mi esker zeuri etortik gaitxik, etor behar basaran naiz eta emarandon egon, hau zeure etxida. Bai. Zamen bermiota emarandokuek asko dauz, neu bat. Eta mi esker, zeu zer badan, hemen dakozu, zeue guzunerako. Mi esker, hori txuki irratiari espazio hau emotagaitik, hori problematik hau zabaltzeko herrian, eta, espero dut ona bueltatzea. Leister. Oso ondo, mi esker, ondo segi. Mi esker. Langile baten semea naiz ni aita bezala langile, eguneroko aleginetan soldata baten egile. Eskutsi jaio eta eskutsi kanabile, puntakoetan inorretzaigu gertatu ongile. Eskutsi jaio eta eskutsi kanabile, puntakoetan inorretzaigu gertatu ongile. Aita eta amak nahiko ninduten fabrika batian, bizitzarekin burrukatzeko altzairu tartian. Bide txiurretik noa, agian ere kaltian, baina ez detuzten nabilenikan horren apartian. Bide txiurretik noa, agian ere kaltian, baina ez detuzten nabilenikan horren apartian. Izerdi asko ez isurtzen larreko pendizan, paper tartean murgildutako zomorroa izan. Limosnatik bizi diren umezurtz batzuen gisan, periodikuak ez diregutaz mintzatzen Parisan. Limosnatik bizi diren umezurtz batzuen gisan, periodikuak ez diregutaz mintzatzen Parisan. Horretan badet bizi gera den herriaren antza, ezintasuna gailendu eta bakarda delatza. Ez urrera ino sartua, galtzailearen arantza, eromen kolpez berpiztu nahi gure esperantza. Ez urrera ino sartua, galtzailearen arantza, eromen kolpez berpiztu nahi gure esperantza. Gitarra txar bat hartu nuen ta hemen abildeman,
Euskaldun zarrok aspalditikan beti dugun teman. Ardo mindua edanaz, historiaren tabernan, naiz muturreko galanki jaso bueltan ezin eman. Ardo mindua edanaz, historiaren tabernan, naiz muturreko galanki jaso bueltan ezin eman. Amaika horru eta bertso arrunt nauzute botia, ez da errexia trebetxetzen euskaldun otia. Norbaitek esango balu, hobenukela joatia, neri berdin zaizuek hementan ni horregotia. Norbaitek esango balu, hobenukela joatia, neri berdin zaizuek hementan ni horregotia.